Ekainaren 28 honetan, Bilboko udalak berretsi nahi du LGTBIQ+ komunitatearen eskubideen urraketaren gaitzespena irmoa, askatasunak modu aktiboan defendatzeko rola gureganatuta, horixe baita gure egin beharra Bilboko herritarren ordezkari gisa. Herritar guztien berdintasunaren alde lan egiteko hartuta dugun konpromisoa adierazten dugu. Pertsonaren orientazio eta identitate sexuala zein nahi direlarik ere, eta geure betebeharratzat hartzen dugu amaiera ematea beren orientazio sexualagatik eta genero edo sexu identitateagatik pertsonek pairatzen dituzten indarkeriari eta diskriminazioari. Horrekin batera, diskriminazio adierazpide oro, askatasun sexualerako eskubidearen urraketa barnez hartuta, gaitzetsi eta horien aurren gogor erantzuten duen gizarte ireki eta tolerantea sustatu nahi dugu. Eta askatasun sexualaren erabilerarako eskubidea txertatu nahi dugu ekintza publiko eta instituzionalaren garapenean. Gure aitortza helarazten diegu LGTBIQ+ pertsonen eskubideen defentsan modu aktiboan aritzen diren erakunde, emakume eta gizonei. Zeren lan garrantzitsua egiten baitute justizia eta berdintasun handiagoko gizartearen eraikuntzan. Feminitate eta maskulinitate eredu ez homogeneoak gatazkarik gabe integratzen dakien heziketa afektibo sexualaren alde agertzen gara. Bilbon 2018ko ekainaren 28an.